Kaixo ni Dylan naiz, Inglaterrakoa naiz, 20 urte ditut eta euskara ikasten ari naiz. Lehen topa edo izan zela orain dela 3 urte, familian nire gurasoekin eta anaiarekin iparraldera joan ginenean, esaldi batzuk buruz ikasita neuzkan, eta saiatu nintzen pizkat euskara hizketan, eta bueno, atera zitzaidan arratsaldeon, eta arrantzuna berehalakoan eman zidaten, ni euskalduna banintz bezala, eta horrek ez dakit animo edo oso sensazio ona eman zidan, eta horrekin buruan, urte batzuen buruan itzuli nintzen euskarara eta euskara ikasten hasi nintzen. Jendeak pentsatzen duela ez duela merezi ikastea, baina nik ez dut uste txikitasun horrek inolako kalterik egiten duenik, eta niri behintzat oso esperientzia ederra iruditu zait euskara ikastea. Zergatik ez, askotan adibidez frantsesa ikasten badut, ez dut inolako azalpenik eman behar, eta euskaraz bai. Eta zergatik ez dut uste hizkuntza bat da, bizitzeko modu bat da edo hizkuntza guztiak bezala, eta euskaraz biziki disfrutatu dut eta beti-betean merezi duela esango nuke. Bizitzeko modu bat da, hizkuntzak ikasteak zailtasunak ditu eta denbora luzea eman behar da, baina niri iruditzen zait baliogarria dela eta merezi dela. Itanoa edo euskalkiak oso berezkoa ditu euskarak, eta itanoa adibidez oso interesgarri egiten zait. Zaila da, beste alderdi ez dakit mamitsu bat da euskaran eta euskaraz, baina nik uste dut hori ere oso gozoa da, leku batetik bestera aldatzen da euskara bezala, eta baina beti nolabaiteko jarraipenarekin, ez? Euskara nahi zuberoatik Bizkaian edo mutur horien artean aldeak handiak dira, baina gero antzekotasunak ere handiak dira, eta hori gozoa da. Okeraz banago, Txinan nengoenean euskararen falta somatu nuen, eta nik uste interneten den bidela mintzenet hori aurkitu nuen, eta pentsatu, baina nola oraindik ere orain arte ez dute aurkitu, ze begi bistakoa ez dakit aukera bikaini iruditu zitzaidan, garrantzia handikoa da niretzako, ze atzerritik mintzeneteko laguntza izan ezean, nik esango nuke nire maila, normalaren bezala, apaldu egingo litzatekeela. Unibertsitatean jarraitzen dut, baina igual masterren bat Euskal Herrian egitea, badiudi aukera zabala dagoela, euskaraz egiteko gainera, eta holako zerbait, eta gero ez dakit, momentuz, oraingoz disfrutatzen nabil, euskalkiak ikasten ditut, ez dakit, ahotsak webgunean sartzen naiz askotan, eta euskalkiak varietatea edo desberdintasuna herrian zehar ikusten dut, eta disfrutat hizkuntza guztiak ederrak direla, baina euskara batez ere.